Betidanik etiketen menpe egon gara. Gizarteak behartzen gaitu ezarritako estereotipoak jarraitzen. Beti egin izan du. Honen ondorioz, hainbat diskriminazio pairatu izan ditugu. Guzti hauen kumuloa, giza eskubideen urraketei bide eman dio historian zehar. Eta oraindik indarrean jarraitzen dute. Zure jantzeko moduagatik, zure izaeragatik, gustoko dituzun gauzengatik, zure arrazarengatik. Gizarteak baztertzen gaitu, eta besteengandik desberdina izateagatik gutxiago izango bazina bezala tratatzen gaituzte. Urteetan zehar hainbat arrazakeria kasu eman dira. Egia da denboran zehar arrazakeria kasuak gutxitu egin direla, baina oraindik ere gure gizartean kasu asko ematen dira. Asiako lantegietan eskulana esplotatzea marka gutxik jorratu nahi duten tabua da. Beti izan da eztabaida gaia eta gaienek nahiago dute gaia saihestea. India, Kambodia eta Bangladesh bezalako lekuetan mendebaldean jazten ditugun marka handientzako arropa egiten da. Askotan lan hauek adingabeek egiten dituzte. Azken hamarkadetan bertako langileek behin baino gehiagotan salatu dituzte euren lan baldintza txarrak. Inditexek esaterako 7000 hornitzaile baino gehiago ditu herrialde hauetan. Kamiseten brodatuak, poltsen zakuak edo berokien forroak fabrikatzen dituzten enpresak dira. Nazien kontzentrazio eta duzestatze esparruetan pertsonak etiketeten arabera zailkatzen ziren. Horia juduentzat, gorria preso politikoentzat, berdea kriminal arruntentzat, urdina imigrantentzat, morea Jehovaren lekukoentzat eta Bibliaren aztertzaileentzat, la rosa gizon homosensualentzat, beltza emakumea sozial, lesbiana eta emagalduentzat, baita etxegabe, desgaitu eta arazo mentalak zituzten pertsona, alkoholiko eta drogamenpetasuna zutenentzat ere. Marroia ijitoentzat. Holokausto hitza greziarratik dator eta dena erreta esan nahi du. Holokaustoa naziek eta beren laguntzaileek 1933-tik 1945-era juduen aurka egindako genozidio sistematikoa izan zen. Alemania hasi zen Hitler agintaria zenean. 1928-tik aurrera juduen aurkako neurriak indartu egin ziren eta kontzentrazio esparruetan saltzen hasi ziren. Jende asko ihes egin behar izan zuen. Naziak antisemitak ziren eta juduak desagerrarazi nahi zituzten. Hitlerrek juduen kontrako iritzi arrazista zituen. 1942-tik aurrera juduak hiltzeko azken irtenbidea jarri zuten indarrean. Gasganberak eta labeak prestatu eta hil zituzten. Bigarren Mundu Gerran gertatu zen, 6 milioi judu errugabe hil zituzten oso denbora laburrean, 1929-tik 1945-era, tartean gizonezkoak, emakumeak eta umeak. Esaten dute matxistak eta terroristak garela, baina ez da egia. Esaten dute diruzelak eta goztak garela, baina ez da egia. Esaten dute hipokritak eta traidoreak garela, baina ez da egia. Askatasuna. Gure burua, adierazteko. Errespetua. Respeto. Respect. Pobaga. Respect. Respeito. Respect. Zaman. Ubasa. Sonkei zuru. Respetare. Guztia gure eskuetan dago. Etiketa hauek entzeko lana gurea da.